Eh, Ismael Manterola, artaren historiako irakaslea da, eh, Euskal Herriko Unibertsitatean, arte derren fakultatean, horrez gainera kritikaria eta kureitor ere bada, hainbat artikulu eta liburu argetaratu ditu, hogei mende mendea Euskal Herriko arteaz. Hermes y los pintores vascos de su tiempo, dibujos de Raymakers, propaganda británica en España y el País Vasco durante la Primera Guerra Mundial, trama e los sueltos, diálogo entre dos colecciones de arte vasco, Nicolás de Lecuona, estrella fugaz en la vanguardia de los años 30 eta Nikolas de Lekuena 2015ean katalogoko testuaren egilera ere. Bueno, denbora gehiago galdu barik hitza zurea da Ismael. Eskerrik asko, eskerrik asko museoei konbidatzeatik eta eskerrik asko zuei etorri seatelako. E, bueno, arte eta mm. gerra zibila Euskal Herrian e, aztertu nahi detoso ba, modu ba, laburrian, ez dakabaztik gauza askotan sakontzeko, baina, bueno, da, pixkat, ikuspegi orokor bat eman hainun, hartiak eta gerra zibilak izan zuen harremanaren inguruan, ez? Eh, sarrera moduan, ba, bueno, dano daki arte eta gerraren arteko harremana, ba, betikoa izan dela, Ez, Gerra eh, askotan irudikatu izan da, eh, bat eze konkistak irudikatu izan dira, bat eze irabazleen ikuspuntutik irudikatu da, gerra eta gerraren ondorio, ba, suposatzen da, ba, ba aldekoak edo horrelako zerbait esango genuke, ez? Ba, aurrea badakiu, ba beti errepresentatu izan dela gerra, batez ere lehen esan dudan bezala ikuspuntu batetik eta da, ba eh aldetik, ez? Ala ere, e dia horrelako salbuespen historiko batzuek, eta ba, badaude horrelako artelan batzuek jasotzen dituztenak gerraren alde kaltegarriak, eta da da nahi gehien gehi, gehi, gehi interesatzen zaskitenak. Tartean, ba, ezagutzen hau tzen artelan zarrenetako bat, e, urreko estandartea, izenekoa, mesopotamia artea, ematen du berriz ba, ere klasea bueltatu zeatela nire ikasle izan dako batzu dintzat. Eta e, ze interesatzen zato ez daki dakio oso ondo eta objektu honetan asaltzen delako e, gerra eta pakia. En bi alde dauzka eta alde batean asaltzen da gerraren ondorio txarrak, kaltegarriak eta bestaldean asaltzen dira pakiaren ondorio e, ba, e, onak edo. Eta alde horretatik interesatzen zaitez, ezta? horren beste urte pasa ondoren, ba, badaude baita ere gerraren alde kaltegarriak asalduko, asaldu dituzten artista eta hoien artean artista esaunak, adibidez Rubensen, ba, kuadro honetan ikusten da gerraren alde kaltegarria, gaina kuadro hau ba, izan zan Picasso inspirazio iturri bat, Picasso dakizun bezala, ba, arte historia gile oso ona zan, endeak, asko kontrolatzen arte historia, eta kuadro honek ba, ba, inspiratu sun, e, Gernikako hainbat gau gauza, ez? Guztiak dudik gabe, baina bai, hainbat gauza. Dudik gabe, goiaren e, gerraren desastreak edo sarraskiak edo izeneko serie hori, ba, oso ezauna da, ba, nik ez detitzen go, ba, dibidez, e, e buruz, irudionek ere asko inspiratu du hogei mendian, ez, buruan da euskat, adibes, txapman, anaien, ba, interpretazio hori, ba, behaiek egin zituzten, ba, irudiak, edo eskulturak, o, gai hau, hain irudia bartuta, e, hau, ez da horren esauna, hauna, e, arri go, behintzat, ez, horre, ba, txakurra horretatik, edo arratai horretatik, edo ez dakit ze animali arraro horretatik, e, ba, ertentzen duten gorputzoiek, ez, e, oso intergarria irutuzat baita ere kartzia. Eta hala ere, iruitz esat, hogei garren mendian oso artea eta gerraren arteko harreman indartsua martxan azizala bat ezea, aurrenengo mundu gerrak sortutako ba, horroreatik. Ezta? Aurrenengo mundu gerra izan zen, hogei garren mendeko konflik, To, ez aurrena, konfliktu asko egontzian, baino bai e, Grimeako gerrarekin batea, ba, ba pixkat artista garaikidea jarri zituenak gerra errepresentazio gordinak ba sortzen, ezta? Eta hoien artean noretzat ba artista interesgarrienetako bat aurrengo mundu gerra irudikatu zuena bere gordintasunean eta gaina barrotik, esan nahi dut behaiek Alemanian bizizian, Alemania zan ba, parte implikatua gerra hartan eta ba arriskutzua zan horrela zutelako irudiak egitea, gerra salantzan jartzen zutelako, bat artean Kate Colbitzen grabatuak eta marraskiak izan daitezke, ba, ba in, in, impresionantienak, ba, gerra irudikatzen, gerraren, gordintasuna irudikatzen dituztenak, eta gerraren, ba, ba, horrore hori irudikatzen duenak, ez? Adibidez, grabatu honetan edo grabatu hauetan ja baxikat, e, ba, eh ba, hauetan ba, amak izeneko honetan adibidez, edo e, pietate hauek, ez badak izu, pietatea beti zantzala gai klasiko bat, baina gai klasiko hori gizatu egiten da, hori mendian, eta e, er, jende erreala saltzen du, ez? ba, ba, odoluste bat izan zan e, Europaren txat, orokorrian, eta alemaniarentzat txat, gazte, ez dakit bat milioi gazte hiltzian gerra horretan, eta Kate Kolbitzek ba, amaren ikuspuntutik e, jartzen ditu, adibidez, ba, hau izan daiteke baita ere, ba, pixkat e, aurrenengo mundu gerraren ondorioen artean, ba, gero hogeta marrekoa markadak asko inspiratuko duen irudi bat, ez da? Ba, bat eger nikan asaltzen da irudia hau, baina gero ikusiko dugu baita ere, ba, artetaren kasuan edo nola asaltzen da irudi hau bera, ama hilda, gainan duela, ezta? da? E, du igabe, espresionismo alemaniarrean asko asaltzen dan gaiba da, grosen irudiak ere ba, bai e, marraskiak baino baita ere ba oleolanak e, adibidez marraski hauek oso ohikoa dira gros artistaren e, ibilbidean aurrenengo mundu gerrak eragintzen ba e, ondori horiek ba, asaltzerako orduan. Eta hori gabe, otodik, ba, gian ezagunago izango dana, bat ez ba, zuek ere ba, erakusketa bat intzen duelako, leheno esan diazuenaren arabera, eta bere marraskita grabatuetan asaltzen da, ba, berraren ba, sarraski hoiek eta terrible hoie. Interesatzen triptiko hau bat ez ikusiko deulako, Euskal Herrian ere, ba beste artista batek triptiko bat egin zuelako eta interesgarria irutsezat ze segurazki artetak ezagutzen nahiko ondo oto Dixen lana eta segurazki grosena eta Kate Colditzena, ezta. <coughs> ez horren ezauna, baino baita ere oso zabaldua izan zana garaian, zan e, ba beste marraskilarienak, ez nahi detez di artista handi moduan ezaun egin gerora, baina horrenengo mundu gerrak so, e, ba sortu zituen <coughs> marraskilaria askoren ba erreakzioak eta tartean ba Raemaik erzan marraskilari holandiar bat eta, bueno, holandesa, edo erberetakoa hor ikusten da bezala, eta hain zuzen eh, marraskiak zabaldu zabalduzian euskal herrian euskeratu eintzalako bere katalogua, ba eh, inglesen propagandaren barruan, edo testu horretan, eta hor eh, ikusten zakezue euskeraz argitaratu zen marrazki foietotxo hau da katalogotxo bat, eta Eh, ikusiko ditugun irudiak ba beriak dia ezta hemen ikusten dasua oso ezagun nintzan eh, irudia uzuraski era popular batean edo orrikoi batean ra makers askoz ere ezaguno egintzan batik e, Gross edo Kate Colbitz baino, e, egunkari guztietan argitaratu zian marraskiak dira, berez, bera, egunkarietako marraskilaria salako, eta honelako ba, irudia, Europako ia, ja, egunkari guztietan argitaratu zian, ba, bat eze, gerraren kontrako, ba, irudi bat salako, eta ez horren beste, alde batekoak edo bestekoak, ze, ba, ekizu, e, adibidez, oso mm, ba, piskat delikatu asan gai hori, ze, herrialde e, e, neutral bat zan, eta zaila zan, Ba, baten edo besteenen aldeko irudiak argitaratzea. Orokorrian Raemakersek egiten duena da gerraren ba, alde ilun eta alde terrible hori irudikatu. Eta e, irudi hauek oso ezaun bihurtu zian Europako garaioietan, bat eze hogeikoa markadan, ze gerra garaian egintzian, baino gero hogeigarreinekoa markada horretan zabaldu zian Europa guztian, eta askotan gero ikusiko ditxeu, ba gerra zibilean, e, gerra zibileko e, iruditerian edo gerra zibilian azaltzen dian irudietan ze eragin edo ze ondorio zituzten, ba, ze askenean eh, azkenian inspirazio iturri bihurtu zian beraientzat. ez? Eh, zoramena edo eromena ba, hildako baten aurrean, edo horrelako masa ilun eta masa desesperatuak, amak umeekin em, jendearen mogimentua herri batetik bestea, ez erbestea, korrelako gauzak, e, ilotzak ibaietan, adibidez, ez, hori, e, just, guztu, e, justu, E, foietotxo horren horriak, ez hor ikusten dituzue euskeraz daudela izenburuak, ezta. Edo irudia hau bera, gero ba, askotan azalduko dana, ba, ba eta baita ere beste toki batzuetan. Gero Interesgarria da baita ere aurrengo mundu gerrak martxan jarri zuelako makinaria bat propagandarako eta da e, aurrengo aldiz argazki gintza eta, eta zinea jarri zun propagandaren zerbitzura eta propagandaren, pro, propagandaren zerbitzura jarri baldi mazan ere izan zan aurrenengo lekukotasunak azaldu zian ba, argazki, argazki, gintza eta zinema gintzaren bitartez. Zinema gintzak asko alde propaganda propagandistiko bat izantzun izan ze industria bat bihar hartzan hoiek ekoizteko, baina argazkigintza berehala e, lortuzun ba beste kutsu bat eta propaganda kutsutik pasasan ba pizka lekukotasuna jasotzea eta gero gerra zibilean ere dakizuen bezala argazkigintzak lekuko edo gerraren lekuko izatea lortuzun. Hemen da horrenengo mundu gerrako ba argazki gogorrak, ez ba hildakoak eta bar sekretopean sekreto pean mantendu zianak gerraren momentuan baino gero zabaldu zianak hogeiko amarkadan baita ere. Gauza bera gertatzen da gerra eta ja, e, Euskal Herriko testu ingurura gatoz, eta da, gerra zibilean, ba, mm, ba pixkat, e, e, azizan e, lekukotasunaren, gerraren lekukotasunaren argazki gintza, E, tartian daki zuen bezala oso ba, argazkilari ezagunak egon e, e, ba, lanian E, e, Espainiako gerran, eta ba, hau dago hartuta ba, eh, oso famatua izan zen Mexikar maletatik, ez? Ba, daki batean, oain derrepente, oain ez gehiagia saldu diala, ba, batzuek ezagutzen ez genituenak, eta hori ere interesgarria da, zehora indik, segurazki ongo dia lekukotasun asko, eta artelan asko, ba, gerra zibilian egintzianak, eta oraindik indik, azaldu ez dianak, eta hor ere, gure responsabilitatea ondila dago, ba, ikerketa jirekin jarraitzeko, ze Mexikar maleta bezalako beste maleta batzuek egon daitezke, gero ikusiko desu dibi adibidez, beste adibide bat, ba arte plastiko kuadroetan izan nahi dut. Eh? Hau da, txin dalako debizei murren eh, irudi bat, da, bezala eh, taro eta eta oso ezauna da, beste argazkilaria bur, juntzana momentu honetan e, eh, kapakin <laughs> lana egin zuena ba zeran eh, E, Espainiako Gerra Zibilean eta hain zuzen Tximek e, ba, Euskal Herriko egoera ba, gehiago irudikatu zuen kasu honetan ikusten duzuen bezala edo beste kasu hau, e, dia fotogramatik ateratako irudi batzuek gerora ba, inoiz edo okrespanago ba, rebelatu etzianak eta guain rebelatu izan dianak ba, pixkat ikusteko lekuko tasun hori ez? Lekuko tasuna izango litzateke hauen e, E, zera, e, balioa nere behintzat gerrak estanda egin zuenean, gerrak estanda egin zuenean oso jarrera e, ba, enfrentatu bat eontzan baita artisten artean ere, e, Euskal Herriko egoera artistikoa zan gutxi gora bera, ba, oso polarizatua, errepublika garaian polarizatu zalako, e, Errepublika garaira arte Euskal Herriko egoera artistikoa etzan horren gordina, horren muturt, hon horren muturtua eta errepublika garaian pixkanaka pixkanaka jarrerak ba muturtzen azizian ezta? Batez ezeon Euskal Herriko Artisten Elkartea, Asociación de Artistas basko izena zuena, bilbon egoitza zeukana, baino Euskal Herriko artista asko biltzen zituenak eta gero gero hogeta e, malauan, e, okarrespana, hogeta malauan sortu zen e, gu taldia, donostian, eta gu taldiak ba, bai hartuzun ba, bildu zitun bere, bere bueno, talde hau zan, e, elkarte e, kultural gastronomiko bat, hau da, soziedade bat zan, eta kultur lanak egiten zitun soziedade bat e, donostian. Gu izen eta fundatzaileen artean zeuden Aizpurua arkitektoa, e, Olasagasti, Ribera, Telaetxe, Kabanazera euskin. E, zerbait ezatagatik, ba, piskat ikusteko segarrantzia zeukan, Picasso inaugurazioan egon zan, e, gu, ina, gu taldearen, e, godo, gu e, elkarte horren inaugurazioa egon baina izlarien artean e, ba, beraien aktibidadeetan egon ba, adibidez. García Lorca alde batetik eta beste Primo de Rivera. En beraz, ba, ikusten dezuen bezala gu taldea esan oso gauza beresia eta dudi gabe gerra momentuan, gerra estanda egintzu momentuan, baia ja, ura etzan posible elkar ulertzea beraien artean eta dudi gabe gu talde horretatik sortu san e, aurrenengo ze taldea falangistez beteta zeon talde batzan eta beraiek artista oso onak zian, eta orduan e, frankoren aurrenengo propaganda zaia, ba gu artisten e, bitartez edo, ba martxan jarri zan. Tartean, Juan Cabanas Erauskin. Cabanas Erauskin e, kartel egilea, ez? Beraiek berehala hasizian pentsatzen gaina e, artia artea propagandarako egin behartzala eta artea propagandarako erabili behartzala, bai guren aldetik, bai Frankoren aldekoetatik, baino baita ere Republikaren aldekoetatik. Orduan, ba berehala ja artea ba galdu zitun bere ohiko edo betiko zereginak propaganda egitaren alde. Eta tartean, orain ikusiko dituzuenak izango dira, ba, propaganda ba, kartelak edo eh? agian, gerra zibileko alderdi, arti, alderdi artistikorik ezagunenetako bat. Hemen daukazue, ba, erauzkinek dizinatutako E, falangismotik zeto zen, futurismo italiarra asko interesatzen zitzaien, eta alde horretatik oso abanguardistak dira. Naiz eta, ba, talde edo suposatzen da, bando konservadore baten barruanean. E, hemen, adibidez, ba, kartelau izugarria da, eh? plastikoki begiratuta, bestaldetik da, ba, pixka bildurra ematen dula, baino, e, eta batez ere esaldia, baino, esaldiak, baino,